Opa, de nuevo de prodisketan, eta bueno. Hemen gaberriz beste zuzeneko batean, proiekar zane gaurre. Abar, kampaina modua pixka jarrituko deu. Eta, bueno, jarriko ete dia jolaza. Bale, oen beltza ikusi barko ezute. Oen dia jolaza ikusten nahiko zeate, pentsatzet. Piskat itxo ingo nahiz menuan, komprobatu arte ikustu ezutela. Zaratu nahiz mikroa igotzen, bestera batea, aberra imposiblean, hobetu entzuten dezuten. Zeratik agertzen da... Lauki, oi? Etxaina. Hemen lauki beltz bat ikusten nahi zate. Nahi nahi zate ikusten... Zu ikusten nahi zatena. Berez horrek eluke hon berko. Zerra, no? A ber, opzio eta jomo nahi. Ez da egitea. Pantaia kompleta auka jarrita. Maiz da egit, pentsatzeet zean egin zangoela. Skype-etik atera honai. Ah, bale, bale. Bale. Ez tonteri bazen. Bale, ben bai, ondo ikusten da. Ez, zai. Ego naiz, eta berez jak kendu berko lukue. Pentsatze da ez, mo bitartez ungoia egutegira, eta bueno, urrengo proba zan, bai, kendu da, jete bostakin Silverstone-en. Bueno, klasifikazioa ingo dugu, ea, lortzen dugu. Demora hon bat, eta horrekotan bezala azken ateratzen. Bat, bat, bi buelta honen berditut. Ez egiteko, ez gertatzeko aurrekoan bezala lehenengo karrera ondo eta bigarrena azken atera beharra izatea. O, pentsatzen hori izan gala, eh? Bi buelta honen behar dituzula. Eta biak kontatzen eskitzula, ze egiteko. Azken finean, ateratzeko. Go, go, go! Bueno, haber gero baita ere Silverstone-en zezea da. Ze zati da. Ez dut uste Gran Premio-ko zirkute zion gala eta ez da Gran Premio-koa. Ze lehenengo kurba hau ez da berez Gran Premio-koa beste bat da. Epa. Ze Silverstone aldatu entzioten meta. Horrela jarriko ez bolumen, autoana. Bihar, haber, beste zuzeneko bat egiten ditan. Ez proiekarzena, ja beste jolaz batena. Ez da egitez hau zuzuten ARK. Survival Evolved dalako Minecraft bezalako bat, ez da blokez, baina supervivientziko jolaz bat, baina bueno, dinosaurioan garaian da, eta bueno, nahiko divertigarria da. Eraz, pixkat ura erakusteko. Eta bueno, gogoratu Twitcheko txata erabili dezakezutela, komentatzeko, nire irakurri egiten dut, alboan baitauka jarrita. Eta, bueno. Bai, bai, atzekoa bandera ordein jaukiko, baina nire buelta itean, ikua, demora itean, ikua, zitean. Epa! Neurria hartu behar diot. Zenbauzkat, bueno, 15 minutuko klasifikazioa da.
badao denbon. Pero berez, nivel ya altutan ondo ibiltzeko, txapelketa batean, berea izango litzateke... Joder. Berea izango litzateke frenatzean, arazua ditu, shit, kotxan. Entrenamentuak egitea. Pista ikisteko, eta frenatze puntuak hartzeko. Kurra, laugarren martxan. Hondik azkarra hori hartu lezik. Gara batean, kurba hori, lehenengo kurba hori, bat formulako egiten zuten. Azelea ahioa soltatu. Afon bozaten. Dela arretatik pasira bat egiten. Gehiei frenatuet eta... Gero kurba ez detan doa gertu. Jome, gasolina kutxutxu egin atera. Ez da iziatik batzutan jartzizu, gasolina kutxutxu. Atzik ide datorak egin. Arlortzen dutan, buelta hon bat. Eta buzuzetara sartzen nahi zen... Gasolina hartu eta berriz ateratzeko. Eta, bueno, por fin, Modena aldatu iate, euskaldela hotzen indun eta zea. Espero zuzeneko azmoztea, zuzeneko azmozte ma da, jarazoa Modena nazta eta beste zozio da. Zuzena bautzezen. Atajos, no sé, boxes están en junta. A ver, boxes. Clasificación, pero que tabos te das a ti. Es más batera, o está la hoja de cuet. A ver, go, go, go. Saki, el de no sea ti que trenes en el cuchillo. Kamara guztatzen zait. Goian, retrovizore dute. Kurbari barro egitik hartzen. Barro egitik ez, azkarri botatzen naiz kurbaren apexera. Apexa da erpina, barro aldeko erpina. Azkarri botatzen naiz. Propila berotzeko pixkat. Eze batzuk.
está el nuevo curva de 5 de año. Frenoi kutu da eta oso gutxi kutut. Oren. Orain hobeto hartu. Hobeto hartu lehizketan. Baina leheno kokultatzen baina hobeto hartu. Iritzen nahiko altela bulta on bat egitea. Poleak lortziko. Ekaro. Gutxienez bi buka behar ditut. Bale, buelta bat ia ondo. Bien. Haze postutan. Seigarren. Gero ia da, ordena joa beha klasifikazioan asko zaskarroa dela lasterketan. Barroi hartu ez. Bueno, ondo hartu ez. Kusiko eto orain, diferentzia batean. Goian ekin zeu, buelta momentu zobetzen nikoa, baina ez asko hartu. Betuko abrako denbora. Baina, bueno, gutxen ez bi buelta ingo ditu nahiko denbora berdintzuta. Nahiko berdintzu ezan. Zer dur manditen hor, autoak berriztatzen. Kakasarra. Gaizki egin dut. Bueno. Horain di, demora ba. Lau minututa erdi gehatzen dira. Beraz, bada. Lepo molestatu bat, bat lehenen kurban baina gehiago biharrako bat. Kurban tan, berantua frenatu horret, azkarrik frenatzen. Arazoa da beldurra matei, berandu bi frenatu, kurbara sartu frenatzen. Eta kurbara frenatuzkeo patinatzen. Autoak.
barrutik aldanki jena aprotxatu pianoa. Kurba hortan galduko ez zeunen demora, eh? Ze amain beste iraziten dut. Bastant demora diren. Segeizki demora pilat hobetu dezakedan. Azkarri botatzen ez barru bat. Kurba hori da zaio hartu. Zabalau joan. Eta berango bota. Erpinera. Bueno, kontuz, segunduan mejoratzen ekoa. Neko ondo indetelako ezkerratako kurba hori. Bale, bet, pole posiziona. Alelengo kurban du guzti ateatzei deten bora. Bat-bat biharren honetan mejoratu erdet. Blokeat eitut. Ez da izan denbora indeten, aurreko dutzule. Zerbaten. Arren iristen aizen minutua daukat, berrak nizortz izan du. Metara eta hartara beste bueltat. Izan duk. Beste aukera hor. Auto bat kendu. Txarrena honek berriz molestatuko itzen. Biharan kurba. Eta baita lehenu bat. Joder. Venga, boxe zuten. Alba zezetatik atera gana duztia biz buelta oso estropiatu ditu. Boxe zezetak entzuliko ea. Seguretza sesioa ja amaitu zuat eta. Bueno, pole posiziona daukau lehenengo karrerako entzio zeuru. Eta biharren bako bastakitzen barren aterako. Beiratuko talare arauetan ipintzen zerbait biharren lasterketan parrilla zer... no, zer ordenetan. Zeren arabera. Atajo. Ez dago ezen zuik. Jola zan faio bada hori. Bat zer behatzi, ba zer gomaisik kendu diot azkena. A ber... A behira, amen, hori da. Lehenengo lasterketako... parrillako pozizioa da klasifikazio honen, klasifikazio demora honenan arabera. Eta parrillako bigarren lasterketako parrillara da klasifikazio bigarren demora honena. Vale, ba, bigarren goan 7-8 atera honez. Bueno. Jakinik. Green, green, green. Erritmo hona daukadala. Ba, estrategia ondo inizkio. Hori hori aurrekoan bezalako kagara ez dut berko gasolina zartzea.
Carreras daña errazea izango, eh? Ze diferentzia ez daña hundia dago zirkuitu honetan. Probartan lepo moztu diate. Ezkarri frenatu behitu. Lehen gubelta lide. Zeba guelta ia, ama bigo. Gueltako hitza izangoa. Bat ama bost inguruan ikikoa. Great first lap, let's try and build up a lead here. Hor, hor du lorden baldu. Bitxas, lastate. Arpiskanak azte gian demora irazte, bat koma lau bat. Hale, bada, erreferentzia kurba, frenatzea. Azkotan, neko garantzitzu ezaten da zirkuituko referentzia topatzea, ba, kartel bat, edo piano baten azira, edo jakiteko non frenatzen beste. Eta sortan, kartel bat egin jaten ez. Bat koma bederatzi, konbizio dugu. Iru dezima bat ditut. Lau. Ah, oain di goreizek, Bernardo. Ez dakit oain ditu daukat aurreko lasterketa. Lovely driving out there, that's great pace. We're getting a good clean gap to second place now. Keep up the good work. Aztu zitziten behitza errepikapena. Bideoa igota da ona. Behitzeko, ea, kombustibleana ni jarri nuen desko duta. Gehitzeko. Edo, derrigorra da. You're leading by 3 seconds, protect that gap. Litro kantitate bat zartzea. Zerri horra lima da litro kantitate bat zartzea. Hortaz estrategia aldati. Kalkulatu beharra dukat. Azirako kantitate izango da. Derri hor putakoa zartu. Bo, behar dana karrera guztikoa. Ken. Zartuko digute. Hori izango da aziran jarri beharreko. Bueno, eta margen txiki bat pixkat. Zeiten gara. Bueno, zentzu handirik ez dugu eukiberko gasolina kantitate fijo bat gehitzea, porque horrek derrigortzen zaitu azken fina buelta konkretu bat nantzartzea, beraz? That's great pace, love your work. Ala egin badute jolaza diseinatzea egin, ba, bueno, errori handi xamarra egitzen zen. Baina, hemen honena izan hor frenatu.
eta gero frenoa soltau eta aceleratu gabe ustea kotxari juten bere kasaka kurbera ondo sartzen. Ze kurbera sartzen batzea kurba hortara pixka frenatzen auta patinatzeo probabilitatean buruz. Momentuten irutu zait euria zi. Euria zi da. Uste, momentu duat anago, eh? Bai, bai, euria. Euri izi aida. Sirimiri aida. Normalean, beste lasterketa batean formula, aurroko formulatan esan izuen hartan formula rookie izan, bai? Euriazioz karreretan asko zobea da nintzen inteligentzia artifiziala bain. Niko ondo maten zitzei. Bai, euria ditu. Bueno, karrera motza nahi dugu euria. Ze karrera luzan egiten nahi dugu, ja. Pero ez dakizu. Zehen bergozu. Gurpilek aldatzea zartu berdezu, no ez? Eta ez bezu zartzen eta euria azpazten hau, akaso errorea ondi egiten dezu eta erotemora gehiagik galdu. Beraz. You're leading by 5 seconds. Good gap, good job. Notatzen hasi da, euria. Kurba horren zarrera pixkat baten atentu. Eta bueno, xe, ja karrera erdia pasagoaz. Zazpegaran bulta egin. Berri zoratu da diferentziak kalkulatzen ditu. Atala minutu eta bost ematen ditu, baina hori ez da diferentzia. Wo. Ja leheno kurba obla eta obla zindetartu, eh? Lurra guztita da, eta... Hain kortu txiluko nahi zen da kurbatan azeleratzeak, ateratzeak. Ez patinatzen. Eta denborak behaiek gezkeago hasi dira ditan, behaiek inteligentzia artifiziala erazian notatzen euria. Justo ema zute denbora mordoa inaiz irazten horrek. Eta buf, nola nabari den euria. Ena izartuko boxezetara. Behaiek sartzen maia boxez eta ni orduan sartuko naiz. Ah, batzuk sartu bila behira. Baina atzitik datorrenak ez baia sartzen dina sartuko. Naiz eta bildura maten dira diferentzia galtzen. Markers ahead, you're about to lap them. Get past quick and clean. Ups, sartu beharra daukat, eh? Asko, gehiagi patinatzen dut. Eskatzen dut. Ops, eta sartzeko bai gainatzeko sartu ja. Bai, duai gara sartu beharra daukat. Pit in the end of this lap. Box. Uff. Buah. Kaka zarra. Ah,
lidergoa posible da aurkutea, bikuta. Sartu egin behar, no? Jakinda sartu diela batzuk. Guitarra actual. Lluvia. Tauricoac. Reponer combustible. Esta bate. Eta gasolina pila batekin ateran ezin konturatu naiz. Eta asko galdu, denbora pila galdu. Venga. Hombre, ez dakit aurreko bi hoi sartu dian, eh? Ez dakit, eh? Duda ite toen. Zenbesteko diferentziatea atzea arraro jutzen zen. Zerunez, oen pasatu jaten hau edo, liderra. Nik eza hona. Hemen digateratzen daiz. Nahi behiratzea daun prebizioa, agurat gana. Lasterketa horretu ze, diferentzia hori da. Jakin ezkeo, euria ingo gula. Magutxun ez aurrek usten zu ez. NBA, adelantatuko dira. Oin hiru guelta eta dian. Nauzi jana azka dizei telefonoz, baina ezin dut hartu guai. Zigarren. Ez pikiko aiek sartuta zeuden. Zeuren ikazira-zirati sartu hile eta proetxatu. Zigarren zitzua dan, eh? Azkar izuna zen jakitea. Ni berandu errezionatu, eh? Gehiegi hona izbegira bestek zeiten zuten. Da, hor gara ez duen. Hona, azkenea huelta gabroko txan izpozizu bat dira azta ditan. Horrek ba. Don't let off the pressure. See if you can slip up the inside under braking. Zaila da oso segundua dago, tartea. Ez detu lertzen, behai frenatzen duten tokian frenatu eta behai nola kotxak ez dien patinatzen aldiz nahi behar. Ez detu lertzen. Bueno, behatzi garren.
gezkien indet jakin behar nuen zertatu hartzen. Nauzi gana ipintze egite, errepikatuta entzuten zala. Eta behaz euskan, bi leioa irikita. Aia. Bueno, a ver. Previsio meteorologika niebla bai, niebla, baina niebla bakarrik. Ze berriz euri azte mazait. Ez dakitena gasolina zenbat behar duten. Horta zengotena da. Barrotagoz litro sartu. Oain arte bat koma lau litro ibiltzen ditu, nez? Itzuliko? Uste batz. Denborak ean zekoa dia, hortaz. Bat koma lau, bidere meretzi. Hogeta sei koma sei. Berroeta osteti bazpare, jetxiko bet, hogeta ma ostea, amar kilo gutxiago. Amar litro gutxiago dia, baina, bueno, gasolina kiloa litroa dala gutxi horra bera pentsatu. Hogeta ma ost litro. Eta paradan boxez, hau. Landoz, reponer combustible. Ez detu lertzen zeatik, hau bugeatuta da, nire ustez. Ez keztetu lertzen berro eta hozeatik azaltzean. Zini berro eta hon litro ez dauzket jarrita. Ez? Ez hogeta mahoz, ez keztetu lertzen. Zeatik berro eta hoztena. Horrela 0 eta horrela 16. Horratu, sortu berri bat, zer ez blanda. Ez dituzten, ez keztetu lertzen. Ez dituzten lertzen zeatik ez diten usten. Beiratuko ez, eta horrein goane gasolina sartzen biate, ja, beiratu inberko ez. Zede montrea idan gertatzen. Ja, jolazen bukua da. Gieto. Ok, focus on the light. Let's try and make up some ground off the line. Keep it clean. Green, green, green. Go, go, go! Tera una. Ez de segitua nengo. Aldaketan. Ze, euri azte mahu gero, beste gedigetan din berko, ge? Hora berez esan marxan ez da gizatia, ez torpetatik iestean. Daukatena da Alejandro Garrido hori azkarrena dena. Eta hori boxez eta sartzen denean nire sartu egin ez.
Maurungo vuelta a empezar. Saiatu gonez estrategia kopiatzen. Zebakit behar baino azkarroa naiz zela pistan. Beraz, estrategia kopiatzen behar dut. Buelta bateko aldeak inizango da, noski. Baina, estrategia kopiatuz gero, bobsesetan izan da, zakean galtzea minimizatu. Faktu hori. Hale, jak elditu lehizke. Baina... Beiratengo. Momentu zeitu. Ez da zara. Har, berez ez daukazen txurken azkar zartzea. Burpilak, oaindik... Egora honean daude. Eldurra matit euri azte. Momentu zola zeitzen agur aldea, perfecto. Bela haina pixka dagoa. Baina, bueno, bizibilitatea nahiko ona. Tarritzen nahi nahizena da, nahiko denpora nahi nahizela ateratzen. Alejandro Garrido horrek zaitzen du. Beraz, zaitu inguet. Ja jende bat, boxezetan geratzen hazi da. Ni mapan ikusi. Tontakeria bat dirudi baino, oso nahi zango litzateke. Hor, no, batzutan haituko zute hitz egiten ingeneria, biztako ingeneria da nago. Tipo horrek esango aliki, nire atzekoa, ba, tipa lehen zoazenean bigarrenak, noiz atzen dan boxezen. Niko detaile tontoa da, programatzeko zer ezen. Eta laguntza asko emango. Zeitu ikun du, batzut jazartu ea, mo batzut, aurre aldeko batzut jazartu ea, boxezetan. Aurretik uste doblatu bat, irutu zait. Bai, alazio. Eta momentu batean euritan tatzuk irutu zaizkik eta... Eta nik, noiz benka irutzen zait. Eta ez dakit lan. Oala idan. Oia panikoa izaiten zartzen. Ez, ebi azten du. Beste itzuli bat emangot, hau eta beste bat. Zirutzen zaitu hain pista ez dala azkar guztiko. Eta beste gultat emateko denbora ematu dut. Bai, eta behaiek ez egiten duten, eh? Beraz idea ona izan da sartzea boxeta. Zeran izan behar kotxek bi parada inberko dute. Aldiz guk bat izin behar dugu, ja, euritako pneumatikoa jarriko ditugu, eta listo. Ez dakitena jarri euritakoa go internetia, gartzeko.
Oaina idan euriatik tartekoak izan hortzitake, baina euri gehiago aztena da. Bala, zartzen ez. Eurikoa jarreko etuz, bauan gehiago azideta. Eta... Eurikoak... Lluvia estrema ez de jarreko. Hori ja asko baita. Eta reponer combustible. Bale, hori eta marko mairu. Litro euskat, eta marko ma bat. Bestea pista jarritu dute. Bale, hor gasolina ez diaten zartzen. Ah, kotxe aurreko naranja honei molestatu dit. Euska zainoen berri zen dut, horrakazu segundu bat opi galdu ditut. Bera pasatu arte zaiotuko. Espero dut orain ebin gehiago egin da, aurko autore afektatuko ziela. Eta enbuelta ona ez dutela. Argia piztu betu, bat. Indika horiak, argia horiak piztu. Haber ba, oain zeurunez hartu diata, eh? Eta beraz ikusten deu. Ez dakizula lasterketa aurretik segura aldein gau. Ni banekien, ni nakien bakarri zan, belainoa zehola, baina eurien gozula ez. Ba, ematen duen txateratzen nahi dian, hoi ebien. Jo, ez dakit. Nagoaren posizioa. Baiz, beste kultan jarretu dute. Zian beste tarte ezin bizi. Beira, ez detu lertzen. Behai egin baino lehena goti frenatu, eh? Eta alare, ez dut zertzen. Eta hor kotxe batek nik ez dakit kultxua zegoen ozen, nik gana etorri hor txokatzen. Txarra nahi postu batzuk aldun dituten. Bakazio jubia estrema jartzeatzen nahi tontak ere izango, eh? Ezke, kasontako ingenieriak ez ezatea alako eguraldia talakoa dago. Jode! Venga! Bale, laugarren postuan, nago alare, ze pasatzen nahi zeskidan auto guztiago guzti die, bi dekaldi aldein dituzten. Ez, jau, ez, laren jau. Ja postu bat da.
Eta berriz, ez detu lertzen. Ez detu lertzen ze hostia gertatzen da. Frenoa usteten momentuan auto patinatzen nahi. Eta guain, ena izai azeleratzen eta eta kaso lluvia estremagoa jarri behar nintzen, porque lluvia asko haidu. Esas azkarro ezin dugu. Bale, aurreko hau Alejandro Garrido da. Honen aurretik amaitzea importantea da. Zuzte txapelketan, munduko txapelketan bera daula lehen egoztu. Orain di bideratze guelta. Laster. Dabaran posizioan. Hama bizia hundu dago, dabar. Trompoak ez banitu nahi, mantendu egon ez alde dut apostu, baina. Haro, gutxenez bulta asko hauzkat. Baina, ama bizion dure duberatza oso zari dut. Ez da gitu, autoa patinatzen dut ja edo zer gauza. Seigarre. Eta zerreatik patenatzen du, autoa? Ez detu lertzen egin. Amar segun dut aurreko. Objetiba zan, Alejandro horren aurretik amenetzen. Kontrolatuta. Para horretzatza, azkarra hor. Zortze zen dut erdi, eh? Dexente denbora irazten di, buelta hona enezkea, denbora dexente irazten di. Ez da, autoa da beha, eurritako ez da bat ere egokio. Adibidez bestea formula rookie ura, oso ondo manejatzen zen egu. Beira hor zen dut erdi, eh? Zen dut oso bat, burba hor.
beste segundua. Ba, ondoktu emana ez, harrapatu lezket, eh? Gutxen ez bozgaran postua. Gara, akatzik ezin dut. Oh, nuske. Izotuzko pista nabiela amaten. Ba, oan jabai, ikuta jungar. Altoa dabil ben izotzeko pista. Zeurenik, lluvia estremako. Gorko jarri, da ez lluvia bakar. Ja, mabiko ma zazpia, mabiko ma xe. Berik izki hartu dela, mabiko ma xe. Eta zei kurua horreko ondo hartzen. Ez dira puntua da. Eta neuria beretzen. Behaiek behitu, eh? Geldi aldea egiten badute boxezetan, gorpeia galdatzeko, lehorreko da, zeuren ez ezko. Egiten badute, nik ez dut egin. Gorpeia egiten joan nahi, zan nahi. Alaretzait irutzen, demora honetan. Pista lehortikoa burtia jartzeko, lehorrekoa jartzeko horrekoa beha izateko. Eta bihaia boxez eta sartzen mahi, eh? Zuzenean tontua irela zaman. Lau buelta faltatan. Your lap times are a little bit inconsistent. Stay sharp, see if you can put in some strong laps now, line them up, you can do it. Vale, ya neko lehortzen hasi da, eh? Lengo kurba laugarrengoan eta RSI hartu dut. Your teammates in first place, looking good for a podium, good for some championship points. Nere taldekidea lehenengo postuan gaudat. Eta puntu egon adiela... Txapelkera... Eta sartu india boxez eta lehorrekoa jartzen. Haze kagabain dutenak, boxezetan galtzen dan denbora guztiakin, betzai horren tablo hartatzen. Eta ni sufrituta iritsiko naiz, bukaerara. Sufrituta iritsiko naiz. Baino, kontuz. Laugarren da. Vale, Alejandro Garrido daukat aurretik. Aber ez dan sartzen. Ego, aber sartzen dan.
esas pistas para no sortir para el cuerpo. Baina, atzik datorren autoa askoz eskarragoa izango, ni baina. Ez, atzik datorrena berdea da, mapan. Oain momentan atzik daukenten txuri hori, puntu hori, zea da. Eta bai, boxuz eta zertu da. Uztet, eh? Ok, you've got good consistent pace, you're gonna need to pick it up a bit, let's push hard. Ez da zertu. Bas bat azkenengo bueltan sartzen. Hau ere doblatua da. Haber minimapan zeitatu. Eta ez ez dut eman. Ez dia zertu. Eta ni behira oteatik. Ia. Oztu hori dut. Ez ezain tontuak ez dira izan. Ez ki azken hau guelta zartzen ez nian botz ezetan. Mai bueno? Ez da izte posizioetan egon lehenu, 6-garren oz azpigarren eta 4-garren egin. Eta bat ipat hori lortzen deu. Garrido horrek hainbesteko diferentzia esateatzen puntutan. Eta zer irabazten, era adelantatuta. Eta talka bat egin ezkio posizion bat dut, eta orduan bai galtzeko dauko. Gutuz. Oh, laugarren postu. Bosgarren? Ze koño, bosgarren? Segarren, laugarren, hori zoratu egin. Laugarren. Ez que jasaten egin zen zu hostia gartatzen, bai? Laugarren. Zin bat atera egit. Hueta mabi segundu atera egizkit. Patinatu. Eta hor gehizki egin dut eta bo. Bera, doblatu ga, lehenu doblatu tan lehena, hau. Zazpiarren aia doblatu izan. Ze, hoi egia, parada azkarri egin dute, eta biharren aldiz hartu hori izan dute. Eta gero hiruharren egin dute. Bueno, hiru puntu extra irazten ditu, denbora honenak egiteatik. Beraz, munduko txapelketan, Alejandro Garrido, eta atze, ateatzen dizkit, 23-23, 26 puntu. Bueno, eta 6 puntu... Barzen bitan zia... Jete irurotaz... Hortaz... Jakitean ahet... Nondago... Katar jamena paso... Agure paso... Eta hemen... Zenbala azterketa dia... Bale, bost. Eta bi gehatzen dira, bi hauek konbeniko litzateke irabaztea. Brands Hatch. Eta urrengo haber... Jakila izketen honetan. Donington Park. Bueno, Donington Park irabazteko moko lasterketa da. Eta Brands Hatch, zehetuko beha. Praktika ez. Klasifikazioa zehetuko beha.
Aber euria ez diten egiten, joder. Eta gasolina jarri berdu gutxeago, klasifikazioan. Ze desente notatzen da. A ver, pasemos a buscar clasificación. Ya Morpilla gotza aquí en atera, a ver, gertatzen. Artapatzen dut tarte bat aurretik ez molestatzeko. Beti kamara aurkunditen zait. Ez dut ondo hartu kurba. Bestera batean atera behar da, hartu behar da, abiaura puntu handiagoa inateratzeko. Azira pixka sakrifikatu. Guz ez dut atzeko kotxe nioen azkara batera da. Kolak egiten nahi nahi zatzetik. Oan dia berotu daude. Buru hor da emateu, demora atentzen dut. Ezken egu buru hori nuzetzi egiten maten. Maten du nahi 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 nahi. Eta lehen maure behin, hau oso komplikatu behin. Puntu hartu bertzaia. Bale, buelta honek ez dit balio, beraz. Kurba hori primera nahi behar da. Airu barren mantxan. Era hauen behar da zabaletik, oain ez dutu, eta azkar ateratzen. Hemen azkarri izaten ez, duaren erpindu. Horrek dizkia hartu dut. Da, entrenamentu eta bilizkia akatzu egin pulitu egiten dituzu. Beraino beto hartu dut, kurba hori da. Frenatuta, autoa junen zen, guztiz. Egia da, beste adelantatzen da, zera izan. Eski pozuzen dut eta nahola frenatzeko.
Este vuelta a esto. Amarme en el pecho. Eta kontuatzen naiz volantean force feedbackan indarra handitu beharra nahiko suabea da. Hau pare bat, kurba. Beraia baina hobetu egiten dituzte. Adibidez, hau. Eta errepikatu behar lehen handetan horre dut. Aurre hartu joan. Kauen kie. Inteligentzia artifiziala batzuta horrelako egiten dut. Adelantatzen azte zaizu, ezin dan tokia. Dale, adelanta tu guerra. Vale, una trazada ilógico hartzen nahi da, simplemente nahi adelantatzeko, lasterketan izango litzake bezala. Pentsatzen uste talka daioten bada, buelta ez dizutela kontatzen. Baina bi guelta inbert ditut. Bi klasik, zehapan. Bi laster. Zer izkartu. Eira, kipoa izan nahi molestatzen eta zer da boxez eta zantu da horrein. Atzeko izan. Olo piko giz da partitzen. Eja, una. Aurreko denbora balio izan dit, baina txerri gari bat izan da. Buelta garbi badaukuten. Ez que, kasualitatea bat eukiko nuen libra esamar eta boxezetatik auto bat ateratzen. Justi. Horreko autoi espazio hau txiko jo. Kontuz, pian hortaz nahi zio. Iraztezun denbora ez da konpentsatzen, hartzen zuen arrisko. Mesedez inorrez topatzea arrisko.
sé qué es que también por la pilla que la hace. Madre que te parió. Prova su dischetto. A me si rubano entrambi i curvati. Cosa sta scritta? A schiena talena. La schiena è buona punto arsena i mesi. Lene. E essa. Curva osso complicata tua. Fa malca complicato i satani. Se curva itxua da, gainera, beheraka da, hau da autoa, kanpora bota egiten zaitu. Eta puntua aurkitzea, ez da bat ere maz. Eta behar, denbora honekin, postuatzu idazi behitu duen, no? Lele, ostia! Orain ere ez dut ondo. Ez zaitu dutzen alare pole hori mantenduko duten. Baina, bueno, balio dit. Bi buelta hona egiten maitu, bi lasterketa lehenen ateratzeko. Ezkarrek zertu ez. Eta nahi. Segundo herria zen nien jorratzen. Ondo, ondo, ondo. Baina beste guelta daukat. Baleko izena. De azkena izango dau. Lortz, haber, zaiatzeko bi gueltak izan daiztela oso onak. Ipoleak aseguratzen. Txarrena. Bueno, txarrena o... Aprotxatu izaketa. Rektan. Rebufua. Segundu eta egin ez mejoratzea. Ez dut kurba ondo hartu. Eta hain gezkide. Zirkuito enten bai ematen dut igarren analdean. Bastante zezkarra dut. Baina horretarako gauzatzen behar dut ondo. Lehen egur kurbean dut ondo.
Dejo curva, he sentido la cazada. Ay, me da igual, tú inviértela usted. Va tu ruta ahí, beira. Vi como va segundo atrás de Skiot. O vi como vi. Karreneko azeki bila izela izke, baina zan dizuetena. Lehenengo kurba hori ondoin behar da. Eta behar non bukatu duzeak, Alejandro Garrido amargarren. Komeniko lizateke Alejandro Garrido alonan bizkin amaitzea. Puntuak errekuperatu behar bait izkiot. Bale, lasterketa motzea. Zenba buelta, sortzi. Poco nublo, nuboso, bale. Ez du maten eurik egingo. Beraz. Baina, bueno, lehen hori euskitan hasi gara eta... Get ready to focus on the lights. Think about your run to the first corner. We need to hold this pole position. Green, green, green. Vale. Ondo erten dira. Lehenengo bultan ez ditzateke arazuk egon berreko. Lehenengo kurbak. Ez daukat frenatu beharrik. Zuzenean fondora. Lehenengo kurbetan poliki, lasai, bo poliki, lasai, sakatu gabe. Ze gurpilako haindik zeurunez ez daude guztiz berotuta. Dori nabarik. Ez nuke nahi jaziratik karrera ikuta. Zer izkiatu. Baina, bueno, bi segundu galdea ja. Zerbintura maten egiten, kategoria hunditako dutena izenean, ebi egiten mahu. Horrek nuen, bosgarre martxera idu behar, eta kur hori idu harrenean egiten. Gara, deskonzentratzen egin nahiz, eta... Eta, katz, larria. Aldi hona hola hola bat eurraz. Eurian txatarri esan gutxi. Very good first lap. Keep it up, let's control this from the front. Ez dut, azkarri botatzen ez. Erpinera, kurban. Beti izan dut zina hori, lehenko kurban. Ezin detken. Batzutan erten izin zait ondo. Eta ondo ertatzen dezu zaizunean oso oso oso. Azkarra egiten dezu. Azko naharitzen dezu, porque autoak oso azkarra ateratzen da. Eta zeurenik ondo ingo, epa. Ondo ingoa nuke, beste segundua dirazik. Buelta. Eta bueno, diferentzia bi segundutan nahi da mantentzen, eh? Espada tu esquet. Bueno, aparte perro eta un litro que natera ni se la coge ni pollas va a ser. De ti hasten. Yo la saco. Bueno, txatean ezkertu honetzuke jarriko altzen zuke, nire ahotza ondo entzute da. Aurreko zuzenekan pixka baixo entzuten zen. Berez, opzio bat zehon OBS-ek zaugana multiplikador de... ez dakit zen? De voz o lako mikrofonoana eta biderbi jarri nion, beraz. Espero beto entzungo dala.
ez duzute ateratakoa zertatzen da. Naiz, ez du laguna izan, horroko abatzeko auto, ez dela errezatuna entzatzen. Horrean WhatsAppa, dei bat, Twitterreko zea. Hemen duzen notifikazioa dut, tabetu. You've got some pressure from the guy behind. You'll need to break as late as you can. You may need to cover the inside line. Bueno, hemen pixkat izide dut dugu naiz, nire batean. Zik izkia nahi zaiten. Tarte bat, lortu. One second, try and push the gap open. Venga, oan bai, hobeto hartu. Berando zer. Berando hau abiatu garbinera. Eta asko zeskabatzen. Nekur gari, eski dut. Klasifikazioan ritmo honan hau, eh? Lasterketan ez dagoetan. Zeunen pixua da, eh? Kotxean nabaritzen dut aztun hau. Eta bera atzeko bat zer ez dut lortzen, despegatzen. Dibe egin bat. Azken finean litro ekstra horiek, dezima atzu, kurba, betzen azteleako txeakoan, eta frenatzeakoan. Dezima ez tarra horiek pixkenak, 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 azken finean egiten dute segundu bat. Ez dela handiko zirkutu hori goa, transkatzio. Eta lastarketa erdien. 9-1, that was the fastest lap of the race. Berriz, azkarrik dira, botan ez. Maten du lastarketako, moteik azkarren antu dauko da. Teneriak ezan dugunez. Ia esan hartzen dute, autoak, edo autoak, jolazak, proiek hartzen. Fiziketan, ez da kriston jolaza. Bai, egun, Gran Turismo eta Forza eta hue baino errealagoa da. Grafikok iz dago jolazik. Bo esan izuen, Drive Club izango da, hortxe, grafikoki parekoa. Baina ez dela inorrez. Eta auto pila bat manejatz euki itzazketzu zen. Batera korretzen. Egia da inteligentzia zela pixken mongolikoa da. Baina ez dago egiz. Ez da auto batera eta izatea. Egia da AMD tarjeta grafiketan. Nik AMD bat daukat. 7900 dualek izan. Eta AMD grafiketan az bastante geskiago doa, ze erabiltzen duen motor grafikoak erabiltzen duen erramentatzu dira 5-6
dienak Nvidia bere tarjeta grafikoan zatein daukan balako herramienta bat bezala. Eta karo AMDek hemen denbora mozak agartzen. AMDek ez izatean implementatuta hori lan hori guztia CPU-ari zeiten zaio, ez lehitzen zaio, eta CPU-a momentu baten ito bezala egiten. Torretik AMD dauka uno errendimentua bastan txarragoa Nvidia duna. Zenbaitek esan zuten Nvidia ordain duta hor segola zeiteko. Bueno, ikusten mazute jola zan partiteo portadan eta aziran da kreditu ontan da guztian Nvidian logotipoa azaltzen da eta jendeak esan zuen hori Nvidia ordain dutxula ba deanakin ondo kutuko eta emedunakin ba esan ondo ez dakit ze maiataren egia izango den hori. Eta bueno, egia baldin ere AMDek seguru berdinak egiten ditula beste zeneko lasunan. Beraz, azken finean jola zikino joien, bo, inpresen artean dauden jola zikino joien kaltetua gudia erabiltzen. Bai, plataforma bateko, bai, zen beste. Bai, txartel grafiko marka bateko, zen beste. Adibidez, azkenengo atera dan Batmanen bakizu deze pelikula ondan. That's great pace, you're looking good out there. PC-erako porta izan dela zerrikeri bat berrapatzen kurgo hori batzu zerrikeri bat izan da eta horre jola sortan Nvidia tarjeta grafikoa dutena ezko sobeto omen da bizta AMD. Egi esan AMD txartel grafikoa errendimendu berdinako markea bat dira. Baina AMD-tik, nik AMD bat daukat, eta esan emberret, AMD-tik ez zitena gustatzen da driverren aktualizazio. Oso lentoa da, oso... Adibiz, Nvidiak oso gutxetik aktualizatzen ditu, Nvidia mordoa da batzen du aktualizatzen, arazoak izan ditut aktualizazio batzuk, baina gogoratzen nahi zen, bertzio zaharra batera itzuli behar izan ditzela, ze, bestela kompletamente anulatzen zen txartel grafikoa eta zin ginen jolaztu. Zan Windowsen ez dakizia artxibokin zeiten zuen, eta, jo. Ez dela ala nolako enpresa arte, hain ede bateko dizin du. Beraz urrengo txartel grafikoa da, zeuruen ez Nvidia hartuko, gutxen ez probatzeko ez. Eta ero ja txartel grafiko izan ditu dutenean baina hirugarrena eroste noanean, amendik urte batzuta ikusiko ikusiko ez zer bitatik zen egin gehiatu nahi zen zentzazio gehiagak eta arekin jungo nahi ze, bueno, momentuan aldean di alimago bi txartel grafikoen aldean artean. Baina, bueno, esperoet abendik bigarren aldi salbatzen deteneako, urrengo ez urrengo txartel grafikorako ja lanean nahiko naizela, beraz, kapritxo bat erosi da. Eta gara, txartzen deten txartel grafiko momentu hartan dagoen onenetako bat, gaur egun titana, titanek izadan bezala. Eta, bueno, jaz, hitz egiten azken bueltan. Zeban, trompoat egite izan zen. Goratzen zute, lehenengo lasterketa zan uste. Nola egin dut azkenego bultan.
azkene ulta trompoa eta kontuz ez dit adelantatuko baino txorak herria arraindet eta diferentzia bultan aukalago ez dela jolaztuet, ego jokatuet bastarketa zirazten. A ver, sigarren amaitu du, puntu batzuk aterako nizki. Alejandro Garrido, M8, eta niko eta matxe, ba M8 puntu atera izkiot, eta tartea zan, hogeita seiko tartea zan. Horta 8 iraun berko denuke, ez 7 iraude. Ba, 7 puntutara, no. Urungo lasterketa. Ondoi temat, irazten maet. Ez litzateke arazo idion berako. Beraz, amabi buelta dia. Amabi buelta, baina hemen bat koma lau litro ez diaingo, ze... ez dakitzen bat gasolina. Berroleta ustez, sartuko ditut. Leheno eta maoztekin errez amaitu dut. Eta mar litro sartuko ditut. Estrategia. Ez dut, ulertzen ze koño da. Berrota hozta berrota lagun artean. Bale. Borratu ingo, bazpare... Ez dut ulertzen hau zati da. Bueno. Bai... Ah, bueno. Bueno, alare biti gide, boxez eta zartzen nahi zenean modifikatu bezabit. You have pole position, so you really need a nice, clean getaway and keep everyone behind you. Green, green, green! Baina ez du, inola zematen eurik egin gogun, oskarbi, oskarbi da hota. Epa! Ostia! Reiniziatzen dut, porque ez dakitze kojonez gertatuan, derrepente errepidetin ingula autoak bote bat eman ditatzetik. Ez da hito ez ondo zegoen, ze, ikusezute faio grafiko bat egon dala, ilunpea amezela azidea. You've earned that pole position, now it's time to defend it. Green, green, green! Ze, ilunpea amezela azidea, eta derrepente argitu da. Ez dakitze oz arraro handa. Horain ere, bai? Ez dagoa zentzurik, zeatik autoak eta inten, hoi? Ez da egitu zotenan bugeatu lau zerbait, eh? Ze grafiko, faio grafiko horrek mozkatzen, no? Errepika benen ikusen. Green, green, green! Errepikapenean ikusten dut zita. Oso kuku harraroa da, hemen iluminazioana. Nomero, derrepente... ...itzala dezartzen dira. Eira? Hoen... ...azeleatzen utzi diot, eta alare derrapatzen dut zen autoa. Ez dut ulertzen zera. Eki gurpila berdeak ipintze izkitu horrezkuina, baina ez da sinisten berotu da. Ostia, zehau zen harren.
agertuta, desagertu egiten dira. Gutxenez ez dago euskia kurba komplikatu batean edo hor molestatzen zuen baina zehar raro, zela sortzen dut. Azkere hon kurba oso raro egiten dut, trazau. Nice one, solid first lap. Vale, berriz. Dedutzen ze vuelta guztetan aguantatu. Eta bengo lasterketan ez da ditza hain zea, eh? Hain alai, atzuko hau. Se bate les ondas de tartuta. Box, box, box. Hit this lap, your compulsory tire change. Se que skene se conduce. Y ahora tenés ya. Sei tu en moda. Cabo. Bueno, bigarrena sartu egin dut zizik. De repente hago esto en India. Ah, bueno, Neyri, pero pilla que ahora así era. Neko, otra salve. Esta curva, Neyri se ha gustado ahora de tonarse. Y vueltas. Hombre, este maíz barrura ni va o redonda tal que tengo yo. Vete. You're leading by 1 second. Try and extend the gap if you can. We need a bit more buffer. Darra estetik duerki lepo frenatzen zu. Ez da normala frenatzen. Darra baina ideo da, retxintxor. Lepo frenatzen.
regula azterketan pare bat aldiz ikutu dela. Gantzunez, ritmo honean gini. Agar bat azkodako diferentzia bat altatzen zen, tarte bat, seguren zuko. Eroso, horrezan bat izango da nuke ere. Pero behita ere garrantzitsua, botz izan, eta zartu aurret gulta azkar batzu behita. Ze ateratakoan gurpilak, ze izaten behituzu, hotz xamarrak, eta hor neiki jau kostatzen zait behai egai. Gurpilak horrek gara. Hortaz, komen urain abantaia pixka lortzea, ondero, margen eut. Esango nuke sartu dira la boxez eta, eh? Bai, sartu dira. Beraz neure ontsa sartu dira. Kasi-kasi lastarketara. You're leading by 5 seconds. Good gap, good job. Horren egiten dut, boxezen hartuko partia ondo xamar. Euskara automatikuk egiten. A ber... Bez, hemen gero aldatu egiten da, bug bat dago, menu hartan. Medioz edo blandoz jarriko ditut. Medioz jarriko ditut bazpare, ez arriskatzen. Gero gaztatu eta... Rotairuko matxeik, ez... Okay, mate, your teammate is in P3. We're looking good for some championship points. Go, go, go! Zazpiaren posto nago, baina horretik shake. Boxez eta zartu behar dute. Onkortu zibri behar naiz, horpilekin. Alare referentzia dana da, atzitik daukatan kotxea, leheno bigarren zikunga zan. Eta abantaia polit bat atatzen ikut. Hor berde hori. Beraz, nahiko albizte hona gala eruditzen. Horrez dut martxo zaldatu. Deiru horrena manten inaz. Ze zan igota zeituan jetxi berdun beraz. Piskata aguantatu eti iruan revoluzioan nahiz eta zoko jane bat. Nahari da, pilako hendik.
o son davvero tuoi? Parada, hogeita piko zala uste, hogeita bat inguruan zegoela, eta segundu inguruan, baina gero horrek gehitu behar dio zu boxezetan sartzen eta atratzen galtzen duzuna. Hogeita bat segundu zian, zian. Geldi aldea bera, gorpia galdatzen. Proba ez dut, atera hon batean. Falta día. El día de ahí, tipo. Se hartó dentro un cuadro. Hace poco que ya que tu piano en coscate, ¿eh? Está una bota vina con cuadro. Acaso pillar marcha sartzen dut hobeto, kurba horta. Zozo revoluzio bakoa. Eta ez dakit aurreko bian noiz sartu behar duten. Zeria sortzearen bulta da. Sartu beharra daukat. Bai ala bai. Ez dela deskalifikatu egiten berkuko. Segunez, pentsatzeko hain sartuko du. Bai, uste sartu dira. Hor, minutu eta hau behi bezerako bat azaltzen da. Bat bai, eta besteare. Eliarre. Baina pasetutakoan lehle. Eta aina zen tarte potoloak inaterako nahi zen. Tarte potoloak inaterako nahi, baina tartea pikuta jongo zait. Ez baina hau eskibatzen. Zena ez guazen. Ezkarretzko. Jo, jatzen. Tan auto guztiago daude garaipen handia zoroa mugu.
marcha jetxidetan deno kurba deno jetxidetan. Pensatze con nei mandi e colpia. Alejandro Garrido aurreko. Honen aurretik bukatu da. Horren bat atera da. Eta baina bizitatik frenatu dio. Geizki pozizionatu da hartzatik. Berriro Alejandro Garrido. Hori ez da izatik atzen ez derabente bizki izki hartzen eta gutzen honena da aurrekoak borroka nahi diela postuan. Mila eta fagioak asko egiten nahi du tanik ebat. Porque aquí hay frenatura.